Aholkularitza bi motatan bereizten dugu, aholkularitza teknikoa eta aholkularitza ekonomikoa. Aholkularitza teknikoa ekoizpenari lotutako aholkularitza da, eta hortan ibiltzen dira, hemen dauzkagun 3 ingenieri agronomo eta 2 albaitari. Batzuk barazkigintzan aholku ematen eta besteak abeltzaintzan aholku ematen. Eta bestetik daukagu aholkularitza ekonomikoa. Eta hori dago zentrauta uztiategiaren errentagarritasunean, hor 5 ekonomilari daude, hemen Gipuzkoako egoitzan, Lursail Kooperatibaren Gipuzkoako egoitzan, eta hor aztertzen da indarreko inbertsioa, finantziazioa eta ondoreneko kontu esplotazioen errentagarritasuna. Pertsona bat instalatzean nekazaritzan hartu behar ditu erabaki asko eta era askotakoak. Hartu behar ditu nola instalatzean, esan bezala, jabetzan edo errentan, inbertsioak egiten da, finantziazioa nola izango den, errentagarritasuna neurtu behar da, komertzializazioa behiratu behar da, nola ingo duen, eta erabaki guztiak hartzen laguntzeko, guk talde lan zabala du. Oinartuko dituen trebalariek zalantza handiena da, instalazioa edo erreleoa nola gauzatu. Jabetzan hartu esplotazioa, errenta kontratu bidez hartu esplotazioa, ondorenean egin beharko dizen inbertsioa kontutan hartu, inbertsioen amortizazioa kontutan hartu eta errentan instalatzen bada zenba denborako errenta izan behar duen, epe luzekoa normalean, amortizazio epeak luzea izaten dielako, eta gero baita ere inbertsioei lotuta izango dituzten diru laguntzak, eta diru laguntzen ondorioz hartzen dituzten konpromisoak ere bai. Aholkularitza teknikoen sartzea gehien bat, aholkularitza integrala izango genuke, pertsonalizaue. Hor saiatzea bakoitzen behar eta akoplatzea izango genuke, eta ikuste dugu ze behar ditu bai trebalariek eta bai trebatzeguniek. Ze azkenien trebatzeguniek ustiategile emanin berdebe, eta horre aholkularitza bat ematen saiatzea ikusteko zein dan formatu honena bilentzako. Lantzaitugun alderdiek gehien bat saiatzea bideragarritasune izaten, ze bideragarritasun ekonomikoi gabe ez dago negozio errentableik. Eta gero baita ere esan, mentoretza bat jasotze bela trebalariek, hor iruditzezagu ekoizpena bertan ikaste bela ondona, baino gero bai gu egote gehala legealdetiken, ze plangintza, antolakuntza aldetik, eozein momentutan hor gaude. Nik uste garrantzitsua dela aholkularitza teknikue hasierako momentutik ematie, gehien bat akatzak ekiditeko. Ze hasieran hartzeien erabakiek gero epe luzea eragite be, eta orduan oso garrantzitsu da erabaki onak hartzie hasieratik. Zerbitzu honen abantaila esango nukenik trebalariei segurtasuna emate jo bela. Edozein zalantza dela duda hor gaude beti, haragi paketik saldu berbaitu sanidade aldetiken zein berdeben ezate jo. Edozein aholkularitza emateko prest gaude eta ustet horrek behaieire azkenin segurtasuna emate jo bela.